Uribe Kosta dudari gabe kostaldea da, ikusten dugun moduan, baina eskualde oso anitza da. Tipologia ezberdinetako herriek osatuta, daude herri handi txiki eta ertainak, daude landa eremuan dauden herriak eta hiriguneko parteak direnak ere. Eta denek amankomunean dauzkate arazo batzuk eta beste batzuk propioak dira. Honetaz guztietaz hitz egiteko eta hausnarketan sakontzeko eta baita ere egiten ari garena eta proposamen berriak erdiesteko laguntzeko etorri gara gaur eskualde honetara. Es verdad que desde fuera del eskualde no se suele asociar en el imaginario colectivo Uribe Kosta con la actividad industrial, pero ciertamente desde el principio de la industrialización en Euskal Herria aquí se implantaron empresas muy potentes, como por ejemplo Cables y Alambres, que tenemos a nuestra espalda y que desgraciadamente a día de hoy está en proceso de desmantelamiento, como otras tantas empresas que han caído en este territorio. Las instituciones han apostado por la terciarización de la zona y espacios antiguamente ocupados por actividades industriales ahora se destinan a viviendas o a centros comerciales. En EH Bildu pensamos que en este eskualde, en Uribe Kosta, hay que hacer también una apuesta por la industria avanzada que genere empleos de calidad. Bueno, Uribe Kostan 7 herrik osatzen dugun eskualdea da, oso anitza eta desberdina, baina badauzkagu arazo edo behar batzuk mankomuna ditugunak. Horregaitik, 3 edo proiektu berezietan edo zentratzen gara eskaera hauek bideratzeko. Alde batetik, garapen sozioekonomikoari bultzada bat emoteko, egin dugu plan estrategiko bat eta diagnostiko bat behargintzarekin lotuta, eta behargintzari indarra eta baliabide berriak emoteko plan bat edo martxan jartzen ari gara. Beste alor oso desberdina bat lotzeko asmoz, zerbitzu sozialen inguruan ere hitz egin nahi dugu, kasu honetan baliabideak handituz, getxorekin batera elkarlana egingo dugulako kalean edo etxe bizitzarik ez duten pertsonak hartu alizateko, lagundu alizateko, baliabide gehiago emanez, baina ez bakarrik diru gehiago mahai gainean jarriz, baizik eta antolamendu on batekin baliabide horiek ere eraginkorragoak izan daitezen. Nola ez, eguneko zentroa ere daramagu aurreko legegintzalditik aldarrikatzen, hori diputazioarekin elkarlanean gabiltza, kokapen desberdinak eskainiko ditugu eta jarraituko dugu aldarrikatzen eskualde bakarra garelako eguneko zentroa ez daukaguna. Eta azkenengo hanka bat edo osatzeko garraio publiko on bat bultzatzeko hainbat eskaera ere bideratzen ari gara, metroaren maiztasuna handitzeko eskaerekin, edo autobusen linea desberdinak edo maiztasunak ere handitzeko eskaera eginez. Hoy nos hemos acercado al eskualde de Uribe Kosta y hemos conocido la diversidad de su problemática y de su identidad. Pero a pesar de esa diversidad, sí que hay, entre otros varios, un elemento en común en todo el eskualde que queremos destacar, y es el crecimiento de la fuerza de Euskal Herria Bildu. Cada vez tenemos más presencia en los ayuntamientos, gobernamos en más instituciones y tenemos más recursos que la ciudadanía pone en nuestras manos para trabajar por la mejora de este eskualde.